Kaixo, gu Zuiako Oroko Andra Mari ikastetxeko 3. eta 4. mailako ikaslea gara. Eta proiektu komunitarioan 2 maketa egin ditugu eguzki plaken gaia lantzeko. Hau da orain dagoen bezala Gorbeialdea, eta bestea plakekin. Hau egin dugu Gorbeialdeari laguntzeko plakak ez jartzeko kanpainetan. Maketak hauek egin ditugu solariaren proiektuak geratzeko, natura babesteko eta zuei erakusteko nola geratuko zen. Espero dugu inoiz ez jartzea, baina ez dago data zehatzik oraindik. Eguzki plakak ez dira txarrak, baina non jarri nahi dituzten da arazoa. Gorbeialdetik hasi eta Bizkaiko itsasora arteko mendi guztietan jarriko dituzte. Proiektuan 1.000 plaka daude aurreikusita, 100 kilometro kable eta 1 poste baino gehiago. Oso altuak izango dira, Murgiako Elizako dorrea baino 2 aldiz altuagoak. Lortuko den energia guzti hori, norentzat izango dela uste duzue? Kable potoloa Zierbanara joango da. Han itsasotik Europa iparraldera salduko da energia eta dirua solariarentzako izango da. Solaria Madrileko enpresa oso handi bat da, botere eta diru asko duen. Plakak jartzeko hasieran lurren jabeak konbentzitzen saiatzen dira. Oso diru gutxiren truke eta ez badute lurra saltzen derrigortu egiten dituzte. Solariaren proiektu hau egin bihurtzen bada, animalia eta landare asko izango dira kaltetua. Zaiziriek alimotzea 3 kabea jartzen dituzte oron, eta oso delikatua da. Ondorioz hemendik desagertuko litzateke. Baina gainera ere oreinak, basurdeak, ardiak, behiak, zaguzarrak eta animalia gehiago ere kaltetuko dira. Honegatik guztiagatik jarraitu behar dugu borrokatzen solariaren proiektua geratzeko. Zuen laguntza nahiko genuke jende gehiagorengana iristeko gure mezua. Parte hartzen baduzue asko lagunduko diguzue. Egin ditugun maketak Murgiako udaletxean egongo dira ikusi nahi badituzue. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik, eta espero dugu zuen laguntza izatea bideo hau zabaltzeko. Gorbeialdea horrela nahi dugulako. Anima guztien artean lortuko dugu.